oiangon sarrera ez da oso egokide, urritasun fisiko duzken pertsonantza, zatik sarrerako lurren koskare eta arriskutsu zen daike. Merenderoko zelaira pasatzeko oso pasatok egoki ez da hau, arbolan enborrak da, itxu baten da arriskutsu izan daike. Zatik, zuloa dau eta itxu bat egor minatu daike. Eta hori arriskutsu izan daizke itxu batentzat, behin kontra jo daike, min hartu. Da gero baita, aldapatan da irristagorra zorue, goroldiokin da irrista eta eroin daike. Baita min hartu. Egoki izango zen, bide bat ez dena irristagorra jartzea eta laua. Parkeko elementu daude eta hauen kontra itxu batek, hauen kontra jota min hartu daike. Oierri eskolako ikasle gara, eta Zaigia proiektua ditzen, urtasun fisikoa dituzten pertsonek zenbait tokitan dituzten zailtasunei buruz. bideoa, baina bideo honekin erakutsi nahi duguna benetan da. Ez bakarrik oiangon, baizik eta bai Goierri eta bai mundu guztien daudela hainbat toki ez daudenak ondo egokituak urtasun fisikoa dituzten pertsonak ibiltzeko. Eta ere gutxietsi egiten direla. Honen bitartez, espero dugu jendea ohartaraztea urtasun fisikoa dituzten pertsonak zenbait tokitan dituzten zailtasunez. Eta gurekin nahi baduzue kontaktatu, hemengo Gmail honetan sartu. igualziok@gmail.com. Kamara Jokin Izagirre, itxua Eneko Lasa eta narratzaileak Iker Arranburu eta Iñigo Altuna.